Bueno, zer den hibridazioa, berez, nondik abiatzen kontzeptu honi buruzko interesa, ez? Ikusten da, gaur egun badirela zenbait produktu berri sortzen direnak, eta, bueno, gauza berrietan eta entzuten da asko nola lotzen ari diren osasuna edo informatika edo interneten mundua, edo garraioak, edo automobilgintza eta interneten mundua, eta, bueno, ba, berez elkarrekin zerikusirik ez daukaten, edo itxuraz elkarrekin zerikusirik ez daukaten disiplina batzuk elkartu eta produktu berritzaile batzuk sortzen dira, ez? Bueno, berrikuntzak, bueno, batzuk ikertzen ari dira berrikuntzari buruz, hibridazioari buruz, orain hibridazioa izanez bi edo hiru gauza elkartzea, bueno, berrikuntzak izan behar du sostengarria. Ez da egitea berrikuntza egiteagatik. Berrikuntza egiten da produktu bideragarri bat sortzeko helburuz. Berrikuntza izatekotan eta bestela litzateke berrikuntza sortzailea izan behar da. Orduan berrikuntzan ari direnek sortzaile izateko talentua edo bederen motivazioa behar dute. Gardentasunean aritzea eta prozesu parte hartzailea izatea ere importantea da halako prozesuetan. Parte hartzailea diodanean da ez izatea zirkulu itxi batzutan egindakoa eta sektore horretan edo enpresa horretan dauden pertsonen parte hartzea bermatzea, arduraz jokatzea, teknologia bai, gaur egun euskarri importante bada berrikuntzan eta erantzukizunez ere jokatzea. Hibridazioa berez zer da? Elkarren artean zerikusirik ez duten, eta hori importantea da zerikusirik ez izatea, zerikusirik ez duten enpresa eta sektoreak elkartzea, elkarrekin produktu bat sortzeko. Elkarren sektore bereko edo berdintxuko bi enpresa elkartuz gero ezginateke hibridazioan izango, berrikuntza egon daiteke, baina hibridazioa izan gabe, bai? Orduan ez gaude gauza beran. Hemen adibidez, argazki honetan ikusten da hibridazio kasu bat. Hibridazio guztia ez da Googlek egiten duena osasungintzan edo Applek egin nahi omen zuena eta pixkat bazterrean utzi duena automobilgintzan, ez? Ez da bakarrik halako mega proiektuak. Hau da proiektu txiki bat, hibridazio prozesu batetik sortutakoa eta berez da arropa garbitzeko lokal bat taberna batekin elkartuta. Ba, ideia oso simplea dirudi, baina ba, taberna eta garbigailu zerbitzua elkartu eta beraz ba, jendea bere arropa garbitzera doanean, gehienek arropa garbigailua etxean badaukagu hemen, baina beste zenbait tokitan munduan ez da hala izaten, ez? Eta orduan ba, arropa garbitzen ari den bitartean, ba, tabernan trago bat hartzearen ideia, ez? Importantea da, orain arte inork asmatu ez dituen produktuak sortzea eta indarguneetara begiratu behar da. Bi enpresa hartu eta begiratu zein den bakoitzaren indargunea, zein izango den bakoitzaren ekarpen interesgarriena eta hoiek elkartu. Hemen beste hibridazio kasu bat da, automobil marka batek eta jostailu ekoiztetxe batek elkarrekin osatutakoa eta sortu zuten produktu bat bideai luzetarako edo bidean demorazko pasatu behar denerako umentzako jostailu batzuk autoan erabili alizatekoak, ez? Berezituak autoari begira. Eta hibridazioaren helburua da berrikuntza sortzea eta jendea harritzea, harridura bat sortzea. Harridurarik ez badu sortzen, ba, helburua ez du hainbeste bete, ez? Orduan, bueno, nik uste dut oinarri horiek importanteak direla. Elkarrekin zerikusirik ez duten bi sektore edo hiru sektore elkartzea eta elkarrekin lanean jartzea, indarguneak elkartzea eta produktu berri eta harridura sortuko den produktu bat sortzea.
Importantea da baita ere, aurretik jakitea, ez dakigula zer aterako den hibridazio prozesu batetik. Elkartzen dira enpresabietako pertsonak, ba, elkartu aurretik ez dago aurre iritzirik edo ez dago ideiarik zer aterako den prozesu horretatik. Ez? Metodologiaren printzipioa da, abiatzen garela hutsetik eta gogo eta hainbat metodologia erabilita sortuko da azkenean proiektu bat. Hasieratik ezin gara joan, bueno, beti egongo dira ideia batzuk, baina joan behar gara albezain garbi, ez? Edo, bueno, Z3na erabiltzen dira, teknologia berriak baliagarriak dira, ez du egan ezinbestekoak direnek, baina bueno, gaur egun horretan gabiltza. Egitura lauak, malguak eta integratuak, bueno, hemen laua hitza, malgutasuna eta hor importanteak diren elementuak dira. Horizontaltasuna ere gehituko nukenik, eta malgutasuna ba, askotan enpresetan, gehienetan enpresa egitura ohikoetan hierarkia bat ere respetatzen da eta gainekoek hartzen dituzte erabaki batzuk edo orientabide batzuk eta kasu honetan jakin behar da egokitzen eta prest izaten berrikuntzak eskatzen dituen egokitasun eta aldaketetara egokitzen, ez? Lehengoari lotuta dezentralizatua, parte hartzailea, irekia izan behar da, beraz nahi baldin bada hibridaziotik sortuko den produktu batek enpresan funtziona dezan, enpresako kideek beren gain har dezaten eta gustora egin dezaten hasieratik inplikatu behar da albezain bat pertsona eta inplikazio hori lortzen da ba, modu dezentralizatu batetik lan eginez, ez? Eta interes taldeak erabakietan parte hartzearena da enpresek ere harreman zuzena daukate edo enpresek lan egiten dute hainbat interes talderekin, ez? Edo hainbat interes talderentzat izan daitezke hornitzaileak, izan daitezke bezero batzuk, izan daitezke, bueno, enpresa bakoitzak baditu dozenaka interes talde, batzuk handiagoak eta batzuk txikiagoak. Haiei ere utzi behar zaie aukera berrikuntza prozesu horietan parte hartzeko eta beren gutxienez iritzia emateko. Bai? Argazki hau ere beste hibridazio baten emaitza da, eta hau da, akuariumaren eta jatetxearen ideia kombinatuta eta munduan zehar badaude hotel batzuk edo urazpian daudenak. Hibridatzailea, azkenen hibridazio prozesu batean hibridatzaileak egongo dira, enpresa bakoitzak izendatuko ditu hibridatzaile batzuk, egon daiteke ere lider bat edo kudeak eta kudeatzaile bat, baina bai hibridazio bat nahi ala ez disiplina artekoa izan behar da. Ez da izango hibridaziorik disiplina bereko bost pertsona elkartuta, nahiz eta bost pertsona enpresa desberdinetakoak izan. Gero hitz egingo dugu, denbora baldin badugu honetaz ere, ez? Sektore berdin bereko edo sektore berdintxuko jendearekin zer egin daiteken, ez? Hortan ere, goizeko hitzaldietan agertu da, bueno, behar bat badagola, ez? Hibridatzaileak dena den malgua ere izan behar du, lehen errandu danaren bidetik, izan behar du kualifikazio nahikorik bai bere arloan, bai berrikuntza metodologietan hibridazioa aurrera eramateko, eta ezinbesteko baldintza da motibatua izatea. Ez da gauza bat behartuta egin behar den prozesu bat. Orduan, identifikatu behar dira, enpresa batek halako esperientzia batean sartu nahi baldin badu, lehenik identifikatu behar du baita ere zein dagoen motibatuta holako prozesu batean sartzeko. Norbait gogoz kontra sartzen baldin bada, hortik ez da sortuko proiektu interesgarririk. Eta ikasi behar da desberdinekin lan egiten eta hortik sortzen dira aurrez asma ez ditzakegun gauzak, ez? Eta bakoitzaren ezberdintasunak, bakoitzaren aberastasunak dira hibridazio prozesu batean interesgarriak izango diren emaitzak, ez? Eta hortik abiatu behar da. Eta irekiak izan behar gara ere, bestea ez dugu ezagutzen, behar bada bitxia irudituko zaigu, eta baina hortik
oraindik gehiago aberastuko da hibridazio prozesua, ez? Zenbat eta urrunago izan, hortik eta deskubrimentu gehiago izango genuke egiteko eta deskubrimentu horietatik ideia berriak sortzeko. Bueno, ezinbestekoa hibridatzaileak sortzailea izan behar duela, hori lehen aipatu dut, enaiz luzatuko, baina bai, hor berrikuntzetarako bidea, ideia berrietarako irekitasuna izan behar da, bestela ez dagoelako benetako hibridaziorik, ez? Ikuspegi orokorra mantendu behar da beti. Egan nahi da, mundua aldatzen ari da, baina mundua hor dago. Egan nahi baita guk munduari begiratzeko modua aldatzen dugu, Euskal Herriari edo gure sektoreari edo aldatu behar dugu begirada, baina inoiz bistatik galdu gabe gure helburu funtsezko helburua edo inagizko helburua, ez? Oan hibridazioa prentsara ekarrita. Munduan zehar badia zenbait esperientzia eta hibridazioa den, berrikuntza den, ez da beti garbi izaten, ez? Hor eman ditudan adibideetan oso garbi dago, ordan prentsara ekarrita ze izan daiteke. Hartu euskarazko komunikabide bat edo euskarazko komunikabide multzo bat eta elkartu komunikabidearekin zerikusirik ez daukaten beste sektore batekin, ez dakit, ora, izue hitz adibide batzuk. Zerekin elkartuko zenukete, edo mai gainean, mai inguruan, ze enpresak erriko zenukete, alako esperientzia bat aukera eramateko. Ez daukana zerikusirik prentsa munduarekin. Urrundik edo urbiletik izan daiteke. Bueno, ez entzutera etu. Ezkuntza. Prentsa eta ezkuntza. Bai, ezkuntza izan daiteke bat. Izan daiteke? Merkatariak. Izan daiteke garraio erakundeak. Neri bururatzen zait, orona bezalako bat, asentzoreak egiten ditu. Ez dakit, zerbait egin daiteke? Ez dakit, improbablea da. Bi sektore horiek elkartzea. Baina behar da hortik sortzen azter bait, bientzat mesedegarri izango litzatekena, ez? Bueno, hibridazioak dauka aukera interesgarriak dauzka bere aurrean, baina munduan zehar prentsaren aldetik zer eginda. Hain hibridatzaileak ez dira, buruan dauzkadan adibideak, zeren eta askotan sektore bereko edo berdintxuko enpresek elkartuta egin ditzan dituzte proiektu batzuk, webgune bat adibidez. Hori ez da berrikuntza. Hortik ez da berrikuntza sortzen, baina bai badira premia batzuek bultzatuta hainbat erakunde elkartu direnak. Bueno, prentsa mundutik hasita, adibidez, buruan daukat, kulturaren inguruko zenbait komunikabide nola elkartu diren, ba, zinema aldizkari bat, telebista programetako aldizkari bat, musika ematen duen telebista kate bat, eta holako iruzpalau, eta sortu dute produktu komun bat, ez? Hori Frantzian izan zen. Estatu batuetan, adibidez, oker ez banago Washington Postek egin ditu, ba, beste sektore batzukan, hezkuntzarekin besteak beste, proiektu batzuk. Edo Quebecen komunitate anglofonoari begira, bueno, Montrealen komunikabide frantsesak badauka pisu handia hor, eta nahi zuten zabaldu beste komunitatera, eta hor elkartu ziren unibertsitate bat, komunikabide bat, museo bat edo beste, eta sortzeko proiektu berri bat, ez? Eta askotan, ez dira hain proiektu berritzaileak, behar bat bere garaian berritzaileagoak ziren, gaur egun ez ditugu hain berritzaileak ikusten, askotan interneten inguruan direlako edo interneteko produktu bat izaten delako, ez? Baina, bueno, hibridazioak eskatzen du behar bat da, bueno, elkarrekin lan egitea. Godan, Euskal Herrian, euskarazko prentsa nola egin behar da? Inbeste enpresa daude, zein behar da? Enpresa bakoitzak bere hibridazio prozesua bilatu, orain ez da bai dara bidera, ez?
eta gero galderei uzteko txanda ez, nola egin behar da, edo sektorea elkartu pentsatzeko sektore guztiaren artean, eta beste sektore batean produktu bat denentzat batera, edo komunikabide batek hartu behar du berea. Hibridazioa izan ziteken garai batez, eta gaur egun oraindik behar bada urratsak badaude egiteko honetan, oraindik urrats gehiago, elkartzea, telebista bat, egunkari bat eta irrati bat, horiek egin dira, zenbait kasutan, berriena, erango nuke, Tolosaldeko ataria dela, eta bueno, hori bada alako hibridazio zerbait, baina berez ez da hain hibridazioa, zentazkenak segitzen dugu komunikabideen sektorean egoten. Baina, niri gogo eta bat, goizteko saiotik, tortzen zaidana da, adibidez, sari banaketa, sari banaketa horretan ikusi da, badela produkzio interesgarri asko, tokian tokikoa, eta esporta daitekena gutxienez Euskal Herriko beste tokietara. Eta hor, nahi zari egiten zuzenean hibridazioa denik, baina bai elkarlanaren premia bat ere, eta ordan elkarlanetik nire ustez abiatu beharko litzateke hibridazioko gogoeta hori, edo bederen lider batzuk identifikatu beharko lirateke, gero hibridazio prozesu hortatik sortuko den proiektua denen onurarako izateko, ez? Uste dut behar bada daukagun atomizazio hori gainditzera begira. Bueno, hor, galdera, eztabaidarako muina, behar bada galderei edo eztabaidari usteko 5 minutu baditu. Terdiak arte, eta laur den arte naukan apuntatuta. Eta... bueno, ongi, ba... Bueno, behar bada, nik uste dut interesgarri izan daitekela orain astealako ariketatxo bat egiten, nik hitz egitea baino, ze reakzio eragin dizuen ideia honek, berria den edo, eta ea batzuei argi bat piztu zaien. Metodologietan ena ez sartu, ze metodologiak badaude, gu unibertsitatean ari gara metodologi batekin, design thinkingekin, baina badaude beste batzuk ere, baina, bueno, horietan enaiz sartu esplikatzen, uste dut ez dela hori importantena, tripa horiek ez dira importantenak, behin hibridazioan sartuta badaude gida liburuak, nola egiten den eta abar, gaur ez zen hori nire helburua, ez? Baina nire helburua litzateke pixka bat argi batzuk ea piztea lortzen dugun gaurko saiotik. Bueno, ez dago arau zehatzik, normalena litzateke edo logikoena litzateke bi enpresa horien partetik etortzea. Orduan bien aldetik ez da etorriko modu batean, batek egingo du proposamena logikoki eta behar batea joko du oronan eta oronari ez zaio interesatuko eta beste ate batean jo beharko da. Baina egon daiteke beste kasua, guk adibidez unibertsitate gisa ikerketa bat egin nahi dugu, esperimentatu nahi dugu hibridazioa aurten, eta kasu honetan kanpoko agente modura funtzionatuko genuke, eta bi edo hiru eragile elkartu esperientzia bat egiteko, ez? Baina berez enpresatik sortu behar da. Baina hibridazioaren ideia eta proposamena etorri behar da baita ere berrikuntzan gutxienez motivazioa daukan pertsonatik. Motivazioa baldin badauka izango du aukera kualifikatzeko edo ikasteko horretan. Aukez ikasia baldin badauka edo baldin badaki, hobe, baina motivazioa da ezinbestekoa den baldintza bat. Motivazioa egon behar da enpresa horretan gutxienez pertsona bat edo pertsona talde bat argi ikusten duena hori estrategia interesgarria dela, eta eduki behar du ere enpresaren babesa momentu batean, bueno, esperientzia horretan sartzeko, baina halako zerbaitan sartu alizateko behar da gutxienez pertsona sendo bat edo pertsona talde sendo bat motibatuta eta ukanen duena dedikazio bat horretan ibiltzeko. Ez baldin badago
enpresa horretan pertsona motivaturik, lidergo hartuko lukeena kasu horretan, nekez egin daiteke aurrera. Eta aldi berean, inork ez badu babesten, eta batez ere zuzendaritzan ez bada babesten alako esperientzia bat egitea, nekez egingo du aurrera ere. Ez? Orta, bi gauzak behar dira. Talde motibatu bat, eta berrikuntzaren logikan dagoena, eta babes minimo bat, edo konfiantza minimo bat, gero gauzak ekin alizateko. Eta beste enpresan gauza bera. Beste enpresako partaideak ere izan behar dira, motibatuak, denbora izango dutenak, eta zuzendaritzaren babesa daukatenak halako esperientzia batean sartzeko. Nei iritsi zait, harreman nota da onkarako guztu da. Ulertzen dudanez, hibridazio baterako asmoa daukana, konberdu, jodio txuri batekin, ez? Bai. Asmori gabe, edo elbururi gabe, ni horrekin bilduko naiz, ez da gizor dutzeko, ez? Horrek ikutu balio, konberdu, zita zigaz bat, ez? Bai. Dugun eta, zindina sortzen da, ez da sortzen, eta hortik antze, bai. Zateratzen da, eta, zutarako, nolabait, elkarlanerako, hibridazio prozesutatik aparte, elkarlanerako ja kostatzen zaigu, elguru amankomunak izan daitezken bat dira joateko ja kostatzen zaigu, ba, hor, harreman horretatik zor daitezken txinparta horiek, hori izteguan edo dintzea, ez da. Bai, hori litzateke, kasu, hola, garbizaletasunera jota hibridazioaren metodologiak eskatzen duen baldintza. Noski, dena munduan ez da txuria labeltza edo dena ez da pentsatzen dut norbait sartzen bada hibridazio prozesu batean eta proposatzen baldin badio enpresa bati aurrez zerbait inkontzienteki edo kontzienteki zerbait baduela, ez? Nik adibidez planteatuko nuke. Eta hori bai egin daitekeela euskarazko komunikabide guztien artean, ez azkenean begiratzea denen artean zein indargune dago, zein indargune oso handia badago, eta bena ja hor proiektu, produktu zehatz bat ez hain berritzailea, bena behar bada beharrezkoa, elkartu komunikabideak, kultura ekitaldien antolatzaileak, batzuk eta besteak, zinemak eta abar, sortzeko tresna bat, agenda, kudeatzeko eta adibidez aplikazio bat izateko ba, euskaraz dagoen egon daiteken hau da, munduan egon daiteken edozein agenda aplikazio baten mailakoa. Ba, gaur jasaten nago, zer dago. Edo niri gustatzen zait, ez dakitze kantari, non joko du datorren asteburuan. Edo zer dago zineman gaur ez dakitze, alako zerbait, ez? Eta, bueno, hori egiteko elkartu beharko dira ez bakarrik komunikabideak, elkartu beharko dira ekitaldien antolatzaileak eta abar, ez? Hibridazio, erdi hibridazio bat da, ez da hain berritzailea ideia, auge iritzi batekin edo auge ideia batekin abiatzen gara, baina, bueno, badago hibridaziotik edo berrikuntzatik ere zati bat, zeren eta produktu hori benetan izan daiteke berritzailea, oraindik munduan hainbeste ez dagoen zerbait asmatzea eta benetan ona izango dena, ez? Adibide bat botatzeko, ez? Edo beste adibide bat niri bururatzen zait, lehen garraioa aipatu dut, ez? Baina ez dakit, euskarazko komunikabideen eta mugitxartelaren artean adibidez, izan daiteke, bueno, ba, erosten baldin baduzu autobusean ibiltzean, ba, honen beste bidai eta deskontuak handitzen dira, ez? Eta zergatik ez zerbait mistoan, ba, eta egunkari, euskarazko egunkari erosten baldin baduzu, edo euskarazko komunikabide bat hartzen baldin baduzu, gainera autobuseko biletea ere merkeago izango duzu, edo bien artean merkeago, alako zerbait, alako ideia batzutatik abia daiteke. Tokiko enpresa baten inguruan, saltegi baten inguruan, ez zait niri bururatzen zer sok daiteke, baina dudarik gabe gauza batzuk sok daitezkela. Noski irekia izan behar da hortan eta denbora eduki behar da jendea denbora daukana. Orduan enpresak izan behar du
nahiko handia ahal izateko norbait edo beste pixka liberatzeko horretara bekira, ez? Eta zaratago, ez dara, hibridazio hitza erabili edo elkargoa da, zinduzioa, osagarritasuna, nahazketa, berdin du. Hitz erabili, interesgarri iruditu zen, azpimarratu, edo, berriro maigainan jartzen dalako komunikazioaren komponente, komunikazio elemento likido bizan. Eta komunikazioa, edo, kontatzeko dagoena, edukia, informazioa, bilatu nahi den hori, nola bideratu daitekeen soporte desberdinetatik. Ideia hori oso, oso politik dintzen zen. Baina, uste dut behar batetik sortzen da. Lehen epatea zu data itxuak, data itxuetan helburua. Etzoaz, ea ze sortzen da. Zur nahi duzuna da, bikote bat edo ligatzea edo helburu bat badago. Nik ez dut uste ekintzak, komunikazio ekintzak sortzen direnik ezerezetik edo helbururik. Osea, helburu bat badago. Bai. Beste kontua da, sortzen dela dinamika bat eta dinamika horretatik igual azkenean, likidotasun horretan eta elkarlanean, simbiosian bideratzen dela ez batera, ez bestera. Ez zuk markatu da zenuen helburu horretara, baizik eta ez den onbaitu. Baina likidotasun hori nik uste oso polita dela jokatzeko, eta esango nuke komunikabide asko, egitasmo asko, ari direla horretan. Bai politika egintzan, bai movimentu sozialetan, bai kulturan, zeiro, korrika, orain izango den korrika hori, da, erabili nahi dozu hitz, hibridazioa, edo transmediatasuna, edo edozuna, baina ekintza estilortako, ekintza positibo, eta Bai, berez, enpresa munduan alako prozesu baten sartzeren helburua da negozio berriak bilatzea. Enpresa batentzat negozio berriak bilatzea, ez? Jende gehiagoren gana heltzea edo, bueno, nik uste dut helburua bederen planteatu dugunean hibridazioari buruz, eta ados naiz zurekin, hibridazioa hitza da hitz bat, baina beste hitz asko agertzen dira, eta, bueno, ez da importantena, egia jateko, baina, horretan gu ere sartu gara, pentsatzen dugulako, urrats batzuk eman behar direla, harago heltzeko, eta gaur egun, bai, ikusten dugu, proiektu oso interesgarriak sortzen ari direla, halako ezkontza bitxietatik. Eta ematen du batzutan etorkizunean badirela goza interesgarriak sor daitezkenak horietatik, ez? Eta bueno, eta nik uste dut gainera komunikabidentzat adibidez bi bertut badauzkala honek, batetik beti egotea adi berritzeari begira, orain da hau eta hemendik 5 urtera behar da gauza arkitu izanen da. Baina beti egotea adi horretan etengabeko aldaketa horretara preste egotea. Estera horrek arrisku, hori horretarako preste ezpagaude, arrisku bat badagolako zaharkituta gelditzeko eta iraganean gelditzeko, ez? Eta bigarrena ja, aria galdu dut, baina bertute hori badauka, etengabe egotearena, eta bestea, beste batzuekin elkartuta, ba, beste publiko baten gana ere heltzea, ez? Eta nik uste hori dela ere bilatu nahi dena. Azkenean betiko publiko hori ja ziurtatuta dagoen hori, ziurtatuta dago igatzen hasten den arte, eta momentu batez igat daiteke. Besten gana heltzeko behar ba, beste bide batzuk ere bilatzeko, ez? Sorta bat, mugikorren munduan zer egin behar dena.
eta gertatzen zaigu sarretan gertatzen da osoetan. Ikusten dugu zer ke ez duen funtzionatuko. Zaten gure lokikonek aplikazio bat merkaturatu behar badu, aplikazio horrek ez dauka zentzu handiri, bezerekin nagusia baldin bada, laguneko webunen laguna berri hori. Orduan, horri funtzio horiak ditu behar dizkigu horrek zentzu bat egiteko. Eta ka, horretzen zen momentu bat, no, jartzen zen azkenean betiko jendearekin betikoa zitz egiten, eta ideiak agortu egiten duen, ez? Eta guztuz, hau oso momentu horiek izan egiteke da, horako, ba, nolabait, IES bide bat behar dugun zer horietan, ideiak berriak ekartzeko, eta beste batzuek dituzten beharrak eta behar horiek mugiekin nola ustatu, ez? Ondegia da ere, bortak ezaten duen, ez daudela oso ikutala folio txubiekin azkenean eta guri bezala dugu komunitatea guzti tokatzen zaiela gauden sasoi honetan jolaztea eta esperimentatzea eta bueno, esperimentu horiek provokatzeko modu. Batzutan izan daitezke ere, gauza xumeagoak edo puntualagoak, hain berritzaileak ez direnak ere, baina elkartzea adibidez unibertsitate batek eta kongresu bat antolatu zuen eta bertako tokiko egunkariarekin egin zuten halako akordio bat edo adostu zuten lan prozesu bat eta non batek bestea elikatzen zuen komunikabideak ematen zuen kongresuaren berri modu jarraiki batean eta unibertsitateak ere komunikabideari ematen zion oi hartzun bat, ez? Bueno, hori partzuergo mota bat izango litzateke ez dena berez, prinzipioz hain berritzailea, ez? Baina horako gauzak ere bila daitezke, ez? Azteko hasi behar da pentsatzen, bueno, komunikabide batek zer eskain diezaioke beste norbaiti, ez? Eta guk zer nahiko genuke jaso beste horren gandik, ez? Pentsatzen hastea. Baina nik uste edukiz gero, behar bat, agente batzuk, Josek lehen aipatu dugu horretan, agente bat edo hibridatzaile funtzioa beteko lukena edo koordinatzaile funtzioa beteko duen horbait, prest elkartzeko bi mundu desberdin, sorra daitezkela gauza interesgarriak, baina ez du izan behar derrigorrez ambizio handiko gauza bat, izan daiteke puntuala, izan daiteke oso sektoriala, baina bueno, bai, balio duena heltzeko orain arte heltzen ezkaren toki batera, toki txikia izanik ere, ez? Nikor, baina, agian guk egin dugun lankidetza, gure kasuan, guk esaten dut, bi sektore dira tokikom, eta gure kasuan naiz, Puntuz Fundaziotik, Puntuz Domenioa, egin dugu ja lankidetza, maila batean, hibridazio, entzuten egin esan egin, hibridazio mugan ulertetekeen, ez? Guk behar ditugu, salmenta kanal berriak, ba, interneteko domenio bat, publiko zabalera iristeko, ez delako erraixa erosketa prozesua, registro prozesua eta da, eta egin ditu galeginak horrelako kanal berriak bilatzeko eta kanal bat izan da tokiko aldizkarien bidez, behin bidea komertzaren bidez, dendari txikien gana erizte, lankidetza baten bidez. Ez dakit hori hibridazio moduan ulertu daitekeen, baina niretzat bai da esan guratsua, gure kasua mentzat ez da egin dugun saiakera bakarra, horrelako produktu edo kanal berriak bilatzeko, eta tokikom izan da jarrera irekiena eta folio txurila mai gainean jarri duen bakarretakoa. Beraz, bueno, ba, tokiko edabideak ez daude engezki. Badago, beste adibidea jarriko izuet, zaiatu gara baita ere guztiok ezagutzen ditugun opari paketeagoek, opari kajagoek modukoak lankidetza bidez sortzen interneteko domenioa saltzeko eta ez gaitu uste entzun ere egin nahi izan. Eta hori jada, enpresa komertzial bat merkatuan da ona askotan pentsatzen dugu, benetan enpresa komertzialak merkatuan oso sakondo denak, oso prestatuta dela hibridaziorako, edo horrelako berrikuntzaren alderdian lan egiteko, eta adiez guk, esperientzia hobeago izan dugu zuekin, beste horrelako ekin baino ez da. Eta, bueno, oso gauza xumea da, baina probatu egin dugu, eta kanal horretatik zerbait badoa, ez? Ba, eta komunikabideek uste dut, ezinbestean pentsatu behar dutela berritzea, eta berritzea horrein, eta berritzea pentsatu beharko dutela, hemen dikamak urtera, etengabeko horretan, ze ikusten da mundua zein azkar, gizartea zein azkar aldatzen den, gazteen ohiturak ere, eta hain gazteak ez direnen ohiturak ere zein azkar aldatzen diren,
egokitu behar da, beti egon behar da egokitzen, orduan beti irekia izan behar da etor daitekeen edozein berrikuntza metodologiari begira, eta azkenean helburua da informazioa ematea. Komunikabide baten helburua da jendea informatzea, herritarrek informatzea. Euskarria erosoa da eta ez dugu ikusten oraindik epe hain motzean desagertuko denik gure euskarri tradizionala, izan papera eta internetan noski. Papera batzuk iragartzen dute desagertuko dela, baina bueno, iragarri zuten batzuk 2015erako desagertuko zela eta ez da desagertu. Eta bueno, orduan egiten dira aurreikuspen batzuk eta gero ez dira betetzen, batzuk jadanik iragarri dute telefono, sakeleko telefonoak desagertuko direla hemendik 5-6 urtera, ez dakit hori egia den edo gertatuko den, baina jadanik ari dira ematen duenez batzuk pentsatzen urrengo fase bateko tresnak, ez? Orduan, bueno, ba, da pixkat adi egotea hori begira eta elkarlanak eta kanalak zabaltzeko borondatea edukitzea. Ba, bueno, nik uste lehen hibridazioa ezin dugu deitu, baina lehen gauza interesgarria izan daitekena egitea da, gero eta elkarlan gehiago egitea, aipatu izan da bi solairuko ibilgailuarena, ez, tokikomeko zerogetan, eta behar da hori obratzeko urrats gehiago egitea, ez, eta bestela ematen didan impresioa da, indar asko xahutzen dela, xahutzen edo egiten den indar asko gelditzen dela, gelditu behar duen tokian, iritsi daiteken toki askotara iritsi gabe. Bakarrik toki batean egin delako, ez? Eta nik gaur oso garbi ikusi dut, bueno, ba, alako aldizkariak egin du reportai interesgarri bat, edo dokumentala goienak egin duena, eta bueno, ba, horiek pena da gelditzea. Hor, ez? Ez baitira guztiz lokalak. Eta orduan, bueno, ba, olako gauza batzuk ere pentsa daitezke, ez? Itzarmen bidez, edo bueno, uste, badagoela indargune bat, eta indargune hori antolatuz gero eta estrategikoki pentsatuz gero, hibridazioaren hibridaziotik ara, behar indarrak hobeki baliatzen pentsatzen hastea ere izan daiteke.